Kaixo, gu Eider eta Goitz gara. Gaurko Amekako bideo saioan plan baten berri emango dizugu. Plan bikaina da, izan ere lagunekin, barriakoekin eta familiakoekin egin daiteke. Durangoko azoka ezagutzea. Durangoko landiako gunean argitaletxe eta esketxe ezberdinak postu ezberdinak jartzen dituzte. Eta aurtengoa 59. edizioa da. Gainera, abeslariak, idazleak, ilustratzaileak eta zuzeneko kontzertuak ematen dituzte. Eta autografoak sinatzen dituzte. Bertan Badok.usen azokarako diren artista guztien abestiekin playlist bat egongo da. Beraz, entzun ezute aurrera. Plan zoragarria benetan ez zaretela espertuko. Gainera, euskal kulturaren agertoki nagusienetakoa da. Abenduak 5-etik 8-era egongo da irekita. Beraz, joan ebazute aukeratu zuen eguna eta egitara joan ebazute Durangoko azoka.usen dago. Animatuko zarete, ezta? Gu bertan egongo gara. Aio!